Kaixo, Maitane naiz eta kimika ikasi nuen. Ba, berez, inoiz ez dut zientzia genero batera lotu, egia esan, baino gehien bat igual gizonezkoetan, pentsatzen nuen. Ba, azkenean pizka bat munduagatik. Telebistan, pelikuletan, normalean, ikusten diren pertsona gizonezkoak dira. Gaur egun bai, aldatzen ari dela, baino nik hasi nuen, hasi nintzen karreran, orain dela ja 8 urte, eta bere garaian ere ustez, bai, ikusten zirela gehiago gizonezkoak. Ba, berez, nahiko argi neukan zientzia zela nirea, eta karrera hautatzeko garaian, ba, kimika izan zen gehien gustatzen zitzaidan. Ba, kimikariak ba, hori ikusten dituen beti laborategian lanean, koloreekin, gauzak arraroak egiten, erreakzio oso politak egiten, laborategian, espumak, hori koloreak, bat horregatik. Neska baldin bazara eta kimika ikasteko gogoa baldin badaukazu, aurrera. Ez daukazu inongo arazorik eukiko eta esfortzuarekin lortuko duzu arazorik gabe. Ni unibertsitate batean lan egiten dut eta emakumeak daude pilo bat eta ez dago arazorik. Gogoak baldin badauzkazu edor gai da aurrera egin ahal izateko zientzia munduan. Curso 22-23, elige estudios de ciencias. Aukera izan zientzitako ikasketak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.